Argatik, alaitasun eroaren zurrumilloak ez zidan luzaz irauten. Kristalesko anfora dirdiratzua laster hausten zen. Buhameen pare, 1.000 puskatan, sekulanado zerremurik finkatzera heltzeke. Urteak joan, estrategiak ez ziren moldez kanbiatzen. Jendeak biltzen zituzten. Elkarrekin lanean, ariarazten bestela bata besteari. Zebiltzan beti. Damurik gabeko proiektuen diruztatze oparoak hitz emanez. Herri kontratuak, PCD, lurralde eskemak, garapen zedeak, hurbilegitik ezagutzen genituen. Bi gauza ziren azpimarratzekoak. Lehenbizi, lekuan lekuko hautetzien gordetzeko erabiltzen zirela meza kantatu, mediatiko hauek. Eta bigarrenik, euskal kultura laguntzeko erabakietan kultura baztertua zuertatzen zela. Enpresa eta erakunde pribatu anitzek sos publikoa eskuratzen zutela, ahalkerik gabe. Ondarrean, Leize erraldoia irekitzen zen proiektuen sortzaile eramaileen eta delibero politikoen ondorioak erdiesten zituzten ekile ekonomikoen artean. Ez ziren berak. Hizkuntzarekiko kulturaren munduan jarduten zutenak injustizia sentimenduaz apaintzen ziren. Artzainonak ardi guztiak manera berean bazkaltzen zituela, errepikatzen ziguten. Haur ginenean eta ardien artean zaldarea berdin banatua zela sinesten genuen. Jale handiak txikiagoentzat partea uste zutela. Hil horretatik latza kausitzen nuen irratian. Enekin eskolan ibiliak demagun. Garapen estrategiaz hautematean. Garapena dudan jarri ezean. Hitza espain artetik lerratzen zitzaienean bezala antzen zitzaien papoa.